Kaixo egunon ikasleok, gauk ikusiko dugu zer diren zenbaki arrazionalak eta irrazionalak. Zenbaki arrazionalak dira zatiki moduan jar ditzazkegun zenbakiak. Eta irrazionalak dira aldiz zatiki moduan jar ezin daitezkenak. Bai? Arrazionalak eta irrazionalak osatzen dute errealen multzoa. Hau da, zuzenean marraztu daitezken zenbaki guztiak. Orduan hasiko gara lehenengo zenbaki arrazional batekin. Adibidez, baldin badaukagu 3 zenbakia, 3 zenbakia badakigu arrunta dela. Arrunta adierazten da n multzoa izkiarekin, bai? Hau jar dezakegu zatiki moduan, bai? Hau jar dezakegu adibidez 3 zati bat, bai? Orduan ja jarri dugulako zatiki moduan zenbaki arrunta hau, baita ere izango da arrazionala, zatiki moduan adierazita dagoelako, bai? Orduan hemen hau ikasi behar dezute, hau da, arrunta baldin bada, baita ere izango da osoa, bai? Honek esan nahi du azpi multzoa, hau da, zenbaki arrunt guztiak daude, zenbaki osoen multzoaren barruan. Eta osoa denez, zenbaki arrunt hori izango da ere bai arrazionala, kumultzokoa, eta baita ere erreala. Bai? Beste zenbaki bat adibidez, -5. -5 jar dezakegu -5 zati bat, edo -10 zati bi, goiko kasuan gauza bera, Beraz, jarri dugu zatiki moduan, zenbaki hori. Zatiki moduan jarri dugune zenbaki osoa, baita ere izango da arrazionala. Barkatu, hemen gaizki jarrita dago, arrazionala da Q multzoa, eta irrazionala da I multzoa, barkatu. Orduan, nola zenbaki osoa den arrazionala, bai? Baita ere da erreala. Zenbaki oso bat izango da osoa, arrazionala eta erreala. Bai? Beste zenbaki bat, adibidez, 2,35. Zenbaki hamartarra hau jar dezakegu zatiki moduan ere bai. Hau da, 235 zati 100. Zergatik zati 100? 2 hamartar, zenbaki hamartar zehatz hau, 2 hamartar dituelako, orduan 2 0 behian, bai? Zatiki moduan jarri degunez, izango da kumultzokoare, bai? Orduan, zenbaki zehatz hau izango da, zenbaki hamartar zehatz hau, baita ere izango da, arrazionala eta era berean erreala, bat multzo hau honen barruan, bai? Beste zenbaki bat, adibidez, 4,32, bai? Hau da, zenbaki hamartar periodikoa. Zergatik da periodikoa, zeren eta komaren ondoren errepikatu egiten delako 32 sekuentzia. Bai? Orduan jar dezakegu arku baten bitartez errepikatzen diren zifra kopurua. Bai? Hau da, zenbaki hamartar periodiko soia. Periodiko soia da Zergatik, koma dagoelako, arkua dagoelako komaren justo ondoren. Orduan, nola dirazten da zatiki moduan? Jarri behar dezu zenbaki oso guztia, 232, hau da, koma eta arkua bagabe, ken zer, orain, periodoa izkutatu, segeratzen da 4 bat, hemen jarriko du, ken 4, eta behian, arkuan dauden, zenbat zifra daude arkuan? 2 zifra. Orduan, jarriko ditugu 2 bederatzi. Hau da, segun eta zenbat zifra kopuru daukagu arkuan, idatzi behar dugu
bederatzi kopuru hoiek, hau da, bi zifra arkuan, bi bederatzi behian, bai? Arkuan egongo balitz, adibidez imaginatu bakarrik zifra bat, orduan jarri barko genuke behian bakarrik bederatzi bat, Orduan da, zenbaki guztia, arku eta koma gabe, ken arkua tapatuz geratzen dena, zati arkuan dauden zifra kopurua, hori da bederatzi kodearekin, bai? 928, zati 89, bai? Pasa dugu zenbaki amartar periodiko soilau, zatikira, Orduan, zatikian jarri degunez, zenbaki amartar periodiko soiak, baita ere dira kumultzokoak, arrazionalak, eta ere berean izango dira errealak, marraztu daitezkelako zuzenean. Adibidez baldin badaukagu beste zenbaki bat, imaginatu, 2,3, imaginatu, lau, bi puntuetxoekin. Bi puntuetxoekin izan nahi du infinitua, zifrak infinitua direla, Bueno, labur bilduko dugu zenbaki hau, 2,3 eta zer errepikatzen da laua, arkuan jarriko dugu laua, Honi deitzen zaio, zenbaki amartar periodiko mistoa. Mistoa edo nahasia, segun liburua jartzen dute gauza bat edo bestea. Bueno, pasako dugu, hau, zatiki modura. Eta jokatuko dugu hemen egin dugun bezala. Hau da, zenbaki guztia, koma eta arkua gabe, kenzer periodoa kenduta, ze geratzen zaigu? Jartzen du 2,3, baina jarri bar dugu osoa moduan. Koma hori kendu, 23. Eta behian, jarriko dugu hemen bezala. Ia bezala, bai? Arkuan hemen zaude bi zifra. Hemen bakarra dago, beraz, bere kodea da bederatzi bat. Bai? Eta honi deitzen zaio aurre periodo, hau da, koma eta arkuaren artean dagoen zifra. Zenbat zifra daude koma eta arkuaren artean? Zifra bakarra. Orduan jarri behar dugu 0 bat. Segun eta zenbat zifra daukagu koma eta arkuaren artean jarriko dugu hainbat 0 kopuru, bale? Imaginatu egon balitz 2,35 lau periodo. Pues 35 hori bi zifra direnez, koma eta arkuaren artean jarri beharko genuko bi 0, baina kasu honetan 0 bakarra, labur bilduz, jarri behar dugu goian, zenbaki guztia koma eta arkuri gabe, 234, tapatzen dugu arkua, eta geratzen zaigu 23, koma hori ez genuke jarriko goian, zati zenbat, arkuan zifra bakarra, bederatzi bat, eta aurre periodoa da koma eta arkuaren artean zifra bakarra, hau da, 0 bat, bai? Orduan hau izango litzateke, jarriko etemen behian, 211, zati 80, Zatiki hauek egiten badezute kalkulagailuarekin, emango du zenbaki hau, Bale, egiten badezute 211 zati 80, emango du hau. Zatiki moduan jarri degunez, periodiko mistoak izango dira arrazionalak, kumultzokoak, eta ere berean errealak, adierazi daitezkelako zuzenean ere bai, edo azpimultzoa delako QR-rena, bai? Eta bukatzeko adibidez, imaginatu daukagula, 3,14, zenbaki honek ez dauka periodorik, infinitua da, baina ez dauka periodorik, beraz, ezin dugu jarri zatiki moduan. Hau da, amartar ez zehatz, ez periodikoa. Eta kasualitate zenbaki hau da pi zenbakia, bale? Baina zenbaki hauek ezin dira adierazi zatiki moduan. Beraz, honi hauei deitzen zaio irrazionalak, imultzokoak.
irrazionala baldin bada, ezin da zatiki moduan jarri, hau da, ez da Q multzokoa baizik eta I multzokoa, eta ere berean erreala izango da. Bale? Zenbaki asko dauzkazute, infinituak dauzkazute hauei buruz, ez dakit, bat, koma, imaginatu, bila, horrela lau bi, iru, ze, infinitu. Hemen ezin dezue, Bale? Hau izan da, zenbaki errealei buruz jakin behar dezutena.